Nik uste beste mundu bat deskubritu dutela. Ikerkuntzaren munduan orain arte ez dira, ez dute ezagutzen izan eta ez dute jakin zertan benetan. Eta ikertzailean eskutik eta unibertsitatea bisitatuta eta gero proiektua eurek pentsatu eta eurek garatzerakoan, beste esperientzi desberdin bat ezagutu dute eta ikerkuntzaren mundua eta metodo zientifikoa aplikatzen ikasi dute. Nik uste dut modurik egokiena dela. Ze beraiek buruan dituzten kezkak eta galderak erantzuna bilatzeko modurik egokiena da. Taldeka lan egiten da eta taldeak erantzun bat bilatzen du eta esperimentua diseinatu eta aplikatzen dituzte eurak pentsatutako urratz guztiak. Eta gainera, profesionalen eskutik laguntza jasotzeko aukera dute. Bokazioak eta erabakiak hartzeko unerik egokiena hauxe da. Beraz, bai.